Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Bai, Eusko ikaskuntza luze eta zabal jorratu ohi dugu. Hilabeteko lehenengo eguaztenetan, hilabeteko azkenengo eguaztenetan. Kasu honetan eta Eusko ikaskuntzan sakonduz, Eusko Sare da gaur ezagutuko duguna. Baina Eusko Sare ez dugu holan berez ezagutuko. Zer esanik ez? Ezer baino lehenago, 3ubdikots.euskosare.org esan beharko dugu. Hori lehenengoz esan duguna, eta bigarrenez, garrantzitsuagoa dana, hemen aurrez aurre daukagu David Fortea, Eusko Sareko prentza arduraduna. David, ondo etorri. Kaixo. Bueno, Eusko Sare ezagutzeko aukerea daukagu gaurko honetan, eta uste dut denporan atzera egin behar dugula Eusko Sare ezagutzeko. 2004 urtea ezkero lanean dago, lanean zabiltzie, eta sorrerea bera itatzeko zer den jakin beharko dugu, ez da, David? Eusko Sare bera zer dan, entzulek ulertu dagie. Bueno, Eusko Sare da 2003 urtean Eusko ikaskuntzak bultzatu zuen ideia bat, hau da. Gasteizen burutu zen Euskal Kolektibitatean 3. mundu biltzarrean ideia agertu zen, da gero prestaketa lanak burut eta gero 2005ko irailaren 14an Eusko Saren interneten edo ja sortu zen. Eusko Sare da Euskal Komunitate Globalarentzako edo Euskal Komunitate Globalari zuzendutako kolaborazio eta elkartrukatzeko webgunea. Baina webgune ez da kasuntan amaiera bezala ulertu behar, baizik eta tresna bezala. Tresna bezala kolaborazio eta informazio garraioa egiteko. Kolaborazioa, informazioa, hemen aitatu beharko gaukena da, eduki hori zelangoa da, nesta zein izaera daukan? Batez eskaintzen duguna dira zerbitzuak eta informazioa. Informazioa Euskal Herriko kultura, hizkuntza, gizarte, hizkuntzari buruzko informazioa eta zerbitzuak bai hemendik kanpoko euskaldunontzat erabiltzeko. Zerbitzuen artean ditugu datu base interesgarri batzuk, adibidez daukagu Euskal Diasporako elkarte guztiak zerrenda batean datu base batean sartuta, horre elkarte bakoitzak bere fitxa dauka, fitxa horretan agertzen dira elkarte horrekin kontaktatzeko beharrezkoak diren datu guztiak. Gero dekogu abizen wiki bat, hau da, demagun nik nire abizenari buruzko datuak nahi dudala, sartzen dut nire abizena, eta tresna honek aukera ematen dit abizen berea duten Eusko Saren erabiltzaileekin kontaktuan jartzeko. Hori esate baterako interesgarria da diasporan bizi direnentzako, ezta? Asko erabiltzen den gure zerbitzu bat. Asko erabiltzen da? Bai. Eta gero, daukagu ere Euskal Herriko elkarte eta entitate referentzialak direnak ere beste datu base batean, hartzen dira kultura, museoa, gastronomia, antropologia, zientzia arlotako entitateak bere kontaktatzeko datuekin, hau da, momentu hontan Euskal Herriari buruz zeo zer jakin nahi duenarentzat Eusko Sare leku aproposoena da. Esate baterako, zeuke aitatu dezuzanak, ez da barriro itzuliko nazidea horretara diasporan dagozenak, guk geuk esate baterako Bizkaia Irratean bere, han bertan diasporan dagozenak daukagu zentzule moduan, eta Eusko Saregaz jakin izan dugu aurretik bere bat egin dabela, abizena delako, familia artekoak topetako, hori oso garrantzitsua da, ez da, bertokoak Euskaldunak ara, baina handagozenak bai. Bai, eta gainera gero gure erabiltzaileen artean asko parte hartzen dute Eusko Sarek eskaintzen dituen komunitateetan. Ditugu komunitateen artean ditugu Euskara lantzeko komunitate pare bat, Mintza Lagunak eta Mintza Bidea, eta hor oso bitxia da, ze gainera linguistikoki edo hizkuntzari begira aberastasuna ematen dio hau elkarrizketari zen, eta
imaginatzen zer dan komunitate baten sartzea eta euskaraz aritu ahal izatea Venezuela, Mexiko, Kanada, Estatu Batuak edo Australiako euskaldun batekin, bai? Asko ikasten da hizkuntzari begira eta bueno, euskara ikasten ari denaren ere oso leku erabilgarria da. Nok esango leuken, ez da Atlantikoaren beste aldean dagozenekin, hola, momentutxu baten alkarrizketea dago. Hori da internetek dituen aukerak eta eskaintzen duen gauzarik importanteena. Eta honez ganera, osartu ezkero informazioa bere badago, David, ondo aitatu duzu moduan, Euskal Herriaz, munduaz, euskereaz, kulturaz, enpresez, informazioa asko. Bai, azken bola hontan gainera oso bultzada indartsu bat ematen ari diogu ekonomia eta enpresen arloari. Eta sortu berria den komunitate bat, IT izeneko komunitatea, oso indarrez agertzen ari da, eta komunitate hortan biltzen dira, bai hemen bai kanpoko enpresa buruak, eta normalean dira innovazio arlotan mugitzen diren pertsonak, enpresak jarri dituzten pertsonak, eta teknologi berrien arlotakoa, bai? Eta, zorionez Euskal Herrian teknologi berrietan oso aurreratuak gara, eta baita Argentina bezalako herrialdeetan ere, eta hori nabaritzen da, eta hor sortzen dira oso harreman onak, eta interesgarriak, eta ez bakarrik negozio egiteko aukera, baizik eta, nik beti esaten dute, Euskal azken finean dela, tresna bat, eta batez de informazioa garraiatzeko gailu erraldoia. Bai. Munduan dagoen euskal presentzialeko guztietara llebatzen garelako. Arlo guztietan, zango da duzu. Bai. Kasu honetan, ekonomia eta enpresa aitatu duzu, turismoa bere hor dago, eta honek bere gero eta indar handiagoa duka ganera. Claro, eta gainera Eusko Zarek duen lehen nire ustez gauzarik importantena, nik beti esaten dute Eusko Zaren importantena da, ez dala guk Eusko Zaren lan egiten duguna baizik eta ikusten ez den guztia. Eta Eusko Zaren atzetik dagoena da kasu honetan enpresa askok nahi lukeena, hau da, guk daukagu 18 herrialdeetan, munduko 18 herrialdeetan daukagu kolaboratzaile eta laguntzaileen sare oso bat, eta kolaboratzaileak ditugu munduko 50 hiri baino gehiagotan. Horrek ematen digu indarra eta aberastasuna. Demagun, gainera nolabait Eusko Zarek lotzen ditu gaurkotasuna eta tradizioa, hau da. Adibide bat, Montevideoko lagun batek bidaltzen digu berri bat esan ezaizu, Montevideoko ez dakit zein euskaletxetan ospatuko da mutxapelketa bat. Horrek ematen du oso berri, komilazen artean, pobrea edo, baino, interesgarria da betiko diasporako kideentzat, eta hemengo publiko orokorrarentzat. Baina pertsona horrek ere biharamunean bidaltzen digu beste berri bat esanez, bere lanbideagatik edo bere lanbidea dela eta parte hartuko duela Montevideon burutuko den teknologie berrien goi mailako kongresu batean. Eta bidaltzen dizkigu kongresu horrei buruzko informazioa. Argazkiak eta gainera kontaktuak ematen dizkigu. Jende hori gabe, Eusko Zare litzateke posible izango. Zuzeu, David, prentza arduraduna zara, eta eurekin hartu emonetan egongo zara. Egunero, zelangoa da hartu emon hori? Hombre, aberazgarria oso. Oso aberazgarri, ezagutzen dituzun pertsonak, normalean oso interesgarriak dira, normalean gainera Eusko Zaren parte hartzen duen guztia, nolabait gu izan ezik, hau da, gestio taldeko izan ezik, normalean dira voluntarioak, hau da, bere denbora librez, edo nahi dutelako, edo benetan interesatuta daudelako, lan egiten dute, eta informazioa ematen digute, eta kontaktuak ematen dizkigute, eta haien artean herrialde bereko laguntzailek haien artean ezagutzen dira, elkartzen dira nezean behin, orduan, pertsona horiek ezagutzen dituzunean konturatzen zara, oraindik zaletasunagatik eta maitasunagatik gauzak egiten dituen pertsonak daudela. Bai, hori hartu egiten dugu zarretan, baina holanda. Eta badago personak eta egongo dira. Gu ez gara batzutan askotan konturatzen diasporako kideek egiten duten lanan nolakoa den eta zein nolako garrantzia duten. Eta nik esaten dizu ni diasporakoa izan naiz 10 urtean zehar, eta badaki zertaz hitz egiten dudan.
eta benetan lan gogor egiten dutela. 10 urte egon zara diasporan orduan, Madrilen, konkretuki, bai. Hango Euskaletxeko kidea izan nintzen, eta bueno, voltatu naz Euskadira duela 5 hilabete. 5 hilabete, besterik ez. Zelangoa izan da esperientzia hori? Oso ona, bai Madrilen egotea, bai bereziki Euskal Herrira voltatzea. Itzulera. Bai, gogorra baita, baina merezi du. Baina, bueno, suposatzen dutan egon zaren bitartean hobeto ikusi dozu zela diasporan dago zenen gutxunea zentzu diran. Claro, kanpoan zaudetenean, edo zaudenean konturatzen zara, gauza batzuk ez direla lehen ikusten zenituen bezala. Eta konturatzen zara, hor dauden mito batzuk, apurtu baino aldatu egin behar direla. Diasporatik nik horatzen dut, bueno, eta Madrilen horre hurbil dago, baino baldin bazoaz beste leku batera konturatzen zara diasporako kide askok pentsatzen duela edo daukatela Euskal Herriarekiko imagin bukoliko hori, bai, eta hemen konturatzen zara batzutan diasporai buruz mintzatzen danean hemen Euskal Herrian konturatzen zara, pentsatzen dugula direla lau atxo hor daudela ez dakit munduko zintzokoetan sartuta musean aritzen, eta gauzak ez dira horrela. Alde batetik badira, baina beste aldetik ez. Gaur eta hau da interneten bidez, eta euskozaren bidez lortzen ari garana da, tradizioa eta gaurkotasun edo modernitate hori batutzea eta gauzak gozagarriak bihurtzea. Lehengoko adibidea, hau da, lotzea, elkezu Idiazabal eta web 2.0 adibidez. Esate baterako. Argigarri moduan. Bueno, diasporan dagozan zuzenduta ezelango zalantzabarik egon badago euskozare, baina ez eurei bakarrik. Jente gehiago hori zuzenduta dago euskozare. Bai. Guk euskozaren diaspora baino nahiago dugu itxitea munduko euskal komunitate globalari buruz. Beti galdetzen dagi, zer da hori, eta nik beti esaten dira, nola bait dela batuketa bat. Batuketa bat, eta batuketa horretan saltzen dugu Euskal Herrian, Euskal Herriko euskaldunok, demagun Euskal Herri osan 3 milioi euskaldun gutxi gora bera. Betidanik diaspora bezala ulertu dugun euskaldunak, eta gero badaude globalizazioari esker, kasu honetan globalizazioak ere bere alde honak ditu, badaude milaka euskaldun munduan zehar ez dutela agian ez dakit zein arrazoengatik edo ezin dutelako edo nahi ez dutela agian euskal etxeetan parte hartzen edo euskal kolektibitateetan parte hartzen. Eta jende horrek parte hartzen du euskozaren bidez. Bat ditugu pertsona batzuk ez dirala inongo euskal etxeetako kideak, baina euskozaren parte hartzen dute eta komunitateetan sartzen dira eta dinamizatzen dute zeo zer, da orduan, jende guzti horren batuketa horrei deitzen diogu munduko euskal komunitate globala. Jenteak zelan hartzen dago parte, noizean behin edo regularra dela esango zeunke parte hartze hori, zelango eratako parte hartzea dago? Apurtz bat denetarik dago, guk daukagu kolaboratzaile askok iaia egunero parte hartzen dutela, hori informazioa, bere euskaletxei buruzko informazioak bidaltzen, artikuluak edo barriak idazten, elkarteak ez dakit, oso bitxia da, bapatean jasotzen dute berri bat esanez, gara Argentinako ez dakit zein herri txikietako euskal elkarte bat, eta argitaratu dugu liburu bat, adibidez euskaldantzari buruzko liburu bat. Eta nik animatzen ditut berri hori euskozaren pintzeko, eta gero batean, enteratzen zara edo deitzen dizute berriro esanez, haizu, eskerrik asko, Euskaditik ez dakizien elkartek eskatu dizkigu 20 ale, liburuaren 20 ale. Orduan, internetek uste hori lortzeko aukera ematen du, oso txikia edo gauza txikienak handiak bihurtzen. Eta gero, beste kolaboratzaile motak badaude, diasporako edo kanpoko euskaldun batek elkarrizketatzen duela pertsonai ospetsu bat ura bizi den herrialdean, eta pertsonai horrek edo pertsonai horrek duen ogibidea, zaletasuna edo
Euskal Herriarekin nolabait lotura duenez, elkarrizketa bat egiten dio eta bidaltzen digu, guk argitaratzen dugu, eta gero Euskozare webgunea irekia da, hau da, zuke zure burua erabiltzaile registratua bezala sartzen duzu, eta zuk zeuk idatzi aldituzu zure berriak, editatu, aldatu, argazkiak igo, apurtxu bat denetarik. Libre izan da zuela kotxa, ezta? Bai. Hemen gizalana bere badago, ezta? Asko. Hori eskertuko dut zuen, baino gehiagotan. Bai, lanuetan gehien eskertzen dela da hori, jendearekin kontaktu zuzen hori, naiz eta interneten bidez izan, edo email baten bidez, edo gaur egun dauden tresna horien bidez, Messenger, Skype, olako tresnak, baina batez be kontaktu zuzena jendearekin, bai? Beti egunero jasotzen duzu olako eskaera edo eskaintza bereziren bat, eta oso polita da. Bai. Hemen esan behar duguna da Euskozarek egin da bala, honezkero ibilbidea. Eta ibilbide hau egin alizateko, David, nik ez dakite hasiera aretan zu zeu egon zinen, hasiera aretan zein utzune ikusi zentuen batez bere, ezta? Esan duzu, zein helburugaz sortu dan, baina helburuak urtebetean bete dira, utzunearek betetzeko asmoa, gogoa badaukazu ez, tresnak bebai, zelan definiduko zenke momentu hau, ez da? Zorrera aretatik. Nik ezagutu nuen Euskozare, Madrilen egonda eta jaio zenean ezagutu nuen, eta gogoratzen naiz hasieran gogorrena zela lortzea tresna indartsu bat, hau da gaur egun daukagun web edo atari hau, eta batez be, kontutan eduki behar dugu, gure web orrialdea 4 hizkuntzatan dagoela. Kanpoko euskaldunok ez dirala denak euskaldunak. Orduan, guk erabiltzen dugu web orrialdean ingelesa, euskera, frantsesa eta gaztelera. Eta pentsatu behar dugu Euskozare ez dela proiektu euskaldun bat, baizik eta euskaldunontzako proiektu bat hau da. Eta euskaldunen horien artean daude erdaldunak, euskaldunak joan ziranak eta orain erdaldunak dirala, erdaldunak joan zirala eta gero bere seme-alabak euskaldunak bihurtu dirala euskaletzen bidez, oda pizkat denetarik, horrezagatik 4 hizkuntza erabiltzen dugu, eta horrezagatik proiektu hau irekita dago ziaia munduko edozein pertsonari, bai? Utsuneak gogorra izan zen proiektua bideratzea jakiteko nola komplementatu edo nola komentatu duguna tradizioa eta modernitatea, bai? Eta, gaiak izateko, esateko hori, mustxapelketa bat dagoela euskaletxe batean, eta orain hemen Barakaldon ospatzen ari dela zein kongresu teknologikoa, eta munduko, arlo horretako munduko oberenak Barakaldon daudenak, bai? Eta guzti hori komplementatzea, horrezagatik orain oso garrantzi asko ematen ari dugu IT komunitateari eta ekonomita enpresa arloari. Besteak gaztu gabe, berezin ideak bilatzen dituen bat, edo jauzi, euskal dantzari buruz jauzi izeneko dagoen komunitatea, euskara, baino nolabait moldatu behar gara gure garaetara, bai? Bai, hori da. Sustraiak gaztu barik, baina egunean egunekoa. Claro. Orduan guzti hau, kolaboratzaileen zarearen bidez, lortzen da. Lortzen da eta poliki, bai. Apurka baina aurrera. Bai, horrela da. Berehala aitatuko dugu hizkuntza kontuak tartetxu bat hartuko dugu aurretik.
Esan dugun moduan, Euskozare lau hizkuntzatan eskaintzen da, eta, bueno, irubebikoitz.euskozare.org ipini ezker ordenagailuan, zeuen begien aurrean ikusteko aukerea eukiko duzuez. Hizkuntzea, David Fortea, euskerea da guk momentu honetan darabilguna, lau hizkuntzatan jorratzen duzu Euskozare, eta euskerearen presentzia areagotu edo zabaldu gura duzue. Bai, horrela da. Nik suposatzen dut Euskozare beste modu batez bideratuta egongo balitz. Izan beharko lukela, betiko, komilazen artean, betiko proiektu hori. Erderaz eta euskaraz. Baina guk ezin dugu hori egin. Ezin dugu hori egin lehen aipatu dudanagatik. Gure artean daude ingelesaz aritzen diren erabiltzaileak, frantsesez aribiltzen direnak eta frankofoni izeneko komunitate batean biltzen diranak, gaztelaniaz aritzen diranak eta euskaldunak. Eta gero, klaro, dago atal guzti horien barruan daude azpi atalak. Hau da, euskaldunak eta euskara eta gazteleraz mintzatzen diranak, ingelesaz eta euskaraz mintzatzen diranak, orduan guk bideratu behar dugu proiektua jende guzti horrei begira. Eta jokatzen jakin behar da horreta. Bai, jokatzen behar, batzutan esaten diate, David, zuen web orrialdean oso euskara gutxi dago, nik badakit, agian euskara gutxi dagoela. Nik ezin diot, erabiltze bati esan, aizu, idazten duzun guztia euskaraz ere bidali behar duzu. Ezinezkoa da. Ezinezkoa dalako, eta askotan pertsona horrek ez daki euskaraz, edo badaki euskaraz, baina ez daki euskaraz idazten. Guk kontutan eduki behar dugu beti diasporako eta munduko euskal komunitatearen barruan dauden hizkuntz egoera guztiak. Nik pertsonalki bai saiatzen ari naiz ahalik eta euskara gehien sartzen eta mintzabideak eta mintzalagunak komunitateen bidez saiatzen ari naiz guzti hori areagotzen, jende animatzen, baino dugun proiektua bideratuta dagoen moduan. Hemen, David, badagoz kontu batzuk, zuk aparteko eran aitatu gura dozuzanak, esate baterako nesariak dagoz horrezan. Bai. Konta egozia. Azken urte hauetan gauza berri batzuk egin ditugu. Zerbitzuak berritzeaz gain eta edukinak berritzeaz gain. Duela egun gutxi jakin izan dugun hori izan den Euskozare mikroipuin lehiaketaren saria, izan da Argentinako Pilar López, Argentinako idazle bat. Lehiaketa honek arrakasta handia izan du, bere lehenengo edizioa izateko. Ia 200 ipuin aurkeztu ziren, eta ipuin hauek zeuden ere batzuk euskaraz, beste batzuk gaztelaniaz, ingelesaz, frantsesaz, izan da munduko euskal komunitatearen beste islada bat. Bai? Eta, arrakasta handia izan du, eta gaude ja pentsatzen bigarren edizioa prestatzen dugun, nik uste polita dela, eta oso benetan ipuin ederrak jaso ditugunak. Eta orain, dakizunez eusko ikaskuntzak 1998 urtetik ospatzen du euskararen nazioarteko eguna. Egunaren ospakizuna da beti abenduaren 3an, eta aurten eusko ikaskuntzak kaleratu edo antolatu du N dira euskararen nazioarteko egunaren siglak edo, N saria. Sari honekin saritu nahi da Euskal Herritik kanpoko euskararen aldeko edo euskararen sustapen eta zabaltzaren aldeko aleginak egiten dituen elkarte bat. Elkarte horrek jasoko du alde batetik errekonozimendu publiko bat eusko ikaskuntzaren eskutik, eta beste aldetik Nestor Basterretxeak enerako prestatutako logoaren eskultura bat. Uste dugu oso sari importantea dela ospakizun hau indartu egin behar da, euskara gero eta gehiago zabaltzen ari delako, eta batez be, lehen komentatu dudanagatik, nik uratzen ez Madrileat ailegatu eta izutu nintzen ikusten zenbat euskara talde zegoen euskaletxean adibidez. Bai. Eta baldin bazoaz Argentinako euskaletxeetara edo beste herrialdetako euskaletxeetara hor daude euskara ikasteko taldeak. Eta kanpoan egiten den alde egin horiek saritu behar dira. Saritu behar dira eta animatzen ditute hemendik elkarte, euskaletxeak eta kanpoko entitateak sari honetan aurkezteko. Hori da, ene sariak. Bai. Horrez ganera iragarkiak bere jorratzen duzu ez?
Bai, azken berrikuntza honetan, egin ditugun gauzen artean dago iragarkien zerbitzua. Bi daude, bata pertsonei begira eta bestea entrepresenentzakoak. Eta bueno, iragarki pertsonalen, denetari dago, mutil batek irakasle aritu nahi dela kanpoan, euskal etxeetan, betiko iragarkiak, bai, saltzen dute ezakizer, erosten dute ezakizer, edo bilatzen dute abizene hau daraman jendea. Bai. Eta gero enpresentzako iragarkiak. Enpresentzako iragarkiak eta IT komunitateen artean lortzen ari gara oso talde majo eta indartsu eta areagotzeko hemendik eta hemengo eta kanpoko enpresen arteko loturak, harremanak, negozio aukerak zergatik ez, da hori importantea da bai Euskal Herriarentzat, bai kanpoko euskaldunontzat. David, berton zenbate persona zabiltzi lanean Euskozaren? Lanean? Bai. Guk nola Euskozare Eusko ikaskuntzako proiektu bat denez, daukagu laguntza handia daukagu Eusko ikaskuntzatik. Bai. Baina gero, lan talde importantena Buenos Airesen dago, han dago proiektuko zuzendaria, Gonzalo Auza, eta nik uste dan gutxi gora badaude 6 pertsona, eta gero geografikoki gaude banatuta koordinatzaileok. Estatu Batuetan badago bat, bi pertsona dago estatu batuetan, beste pertsona bat dago iparralde eta Europa gehienez arduratzen den nire lankidea den Benoat Etxeberri, eta hegoaldean Euskadi eta Nafarroarako ni neunago. Gero arduratzen naiz ere Italia eta Estatu Espainoleko euskal etxeekin harremanetaz eta ber. Eta gero noski bakoitzak ditugu gure kolaboratzaileak. Hori da. Horrek ahaztu eta haiek gabe ez dugu egiterik. Bueno, gura guztiak eta entzuten dagoan guztiak irubebikots.euskosare.org idazta dauka ordenagailuan eta bertan sartzea. Bai. Horre bertan sartu eta harakatu horre webgunean ondo gauza asko dagoelako, datu baseak, zerbitzuak, komunitateak, berriak, eguraldea denetarik. Denetarik. Eguraldea bai, egia da. Denetarik. Kontra daian nongo eguraldea, ezta? Bai, eta batez be, nola proiektu ireki bat denez, badibidez Euskal Herrira etorri nahi den edan horrentzat, oso informazio erabilgarri dagoan. Hori da. Badakizu hemen David erlojuak agintzen dago, eta amaitu egin behar dugu, baina oraingoz Euskozare ezagutzen jarraituko dugulako urtebeteko ibilbidea egin dozue, aurrera be jarraitzeko gogoz, asmoz, eta, teknika lagun, zagozen ezkero, izango dugu alkarren barri, oraingoz, David Fortea, Euskozareko prentza arduraduna, mila esker. Mila esker zuei. Eta esan duguna hurrengo baten bere, ezagutuko dugu Euskozare. Oraingoz, entzule hori bere, agur eta esandakoa hilabeteko lehenengo asteazkenetan, eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan, hementxe ipiniko dugu zitea ordu biterditatik 3 bitartean, bien bitartean, baz esango dugu alik onduen bizi. Gero arte.